Bueno, hemen behigartzen da, azkenengo urtietan gutxiago elurtzen dagoela, hotze gutxiago egiten dagoela, baina, bueno, eduki dugu elurra eta trineoekin joateko aukeria eduki dugu. Bai, bueno, 2019tik lehenengo semia jaixo zen, 2020an, Ibai, eta, bueno, eta bai, urte batzu geruago, sorpresa, bikiak etorri ziren. Oindala ia 2 urte jaixo ziren. Nik itxen dut lan hemen lur inguruan orbitan dabitzen satelitiekin, hemen lurretik gertu. Beti urtetzen da gaia, beti dago hor kontua Euskal Herrira mugitzia, bai ez... Kaixo Mikel, zer moduz? Dana ondo. Ja, Alemania aldera be udaberrixea jau da edo? Bueno, heltzen da poliki, hemen negua sartu da berriro, hotzakin gauz berriro, baina ja ikusten da, ja udaberrixa hor bertan dagoela. Gogor fan da negoa? Bueno, hemen behigartzen da, azkenengo urtietan gutxiago elurtzen dagoela, hotze gutxiago egiten dagoela, baina, bueno, eduki dugu elurra eta trineoekin joateko aukeria eduki dugu. 2019an egin geben lehenengo aldiz, zeurekin elkarrezketia, zela pasaren dan denporia, Bai, aspaldi, urtiak aurrera. Ordutik, hainbat aldaketa eduki dituzu zure bizitzan, batetik, bikixak jaixo dira, ezta? Konta iguzu? Bai, bueno, 2019tik lehenengo semia jaixo zen, 2020an, Ibai, eta, bueno, bera Donostien jaio zen, kasualidadez, gauana pasatzen, eta hilabete lehen hau etortzia okurriru jakon Ibai, eta Donostien harrapo zuzkun, eta han jaixo zen. Eta, bai, urte batzu geruago, sorpresa, bikiak etorri ziren, oindala ia 2 urte jaixo ziren, eta bai, oin, haundixa eta 2 neska txiki dauko etxian, bai, gogorra, baina aurrera goia. Zera dira, neskak? Bata ditzen da Laia eta bestia ditzen da Leire, eta, bueno, oin, ia 2 urtekin, ingo fasia oso divertigarrixa da, alde batetik bestera mugitzen gelitxu barik, eta, bueno, divertigarrixa da. Gogorra, baina, bueno, ondo daude bai. Seme alabak euskaldun alemaniarrak edo zela dituko ditugu? Bueno, euskaldun italo-alemaniarrak nire bikotia italiakua da. Eta bueno, hemen hizkuntza nasketa ona dauko etxian, euskera, italiarra eta aleman artean, bai, baina ondo moldatzen gare. Urakia umiak dauz, kindergarten deitzen da, haurtzaindegian, hor alemanez eta etxean beste hizkuntzak eta, bueno, bai, holako nasketa bat dauko. Bestetik, lanbidea aldatu duzu, EUMESAT izeneko agentzian zabitz gaur egun, zer da EUMESAT? Bai, ni lehen Europako Espazio Agentzian nabilen lanian, hemen Darmstadten, eta oindala 3 urte EUMESATera aldatu nagoen, hemen bai Darmstadten dago, eta beste agentzia bat da. EUMESATek eramaten dau Europako satelite meteorologikoak. Meteosat eta horiek danak, guraldixa ematen duzkuenak, horrek guk kontrolatzen du, gure sateliteak dira. Eta zuk zeuk, zehazki? Zelan egiten duzu hor? Nik itxen dut lan, hemen lur inguruan orbitan dabitzen satelitiekin, hemen lurretik gertu, Meteosat baino gertu hau, beste satelite batzuk. Eta ni Flight Dynamics taldean hau, eta hor itxen duena da, gure sateliteen orbita kalkulau, ikusi nondi joan behar dien maniobrak prestatu, bere orbitan jarraitzeko, beste batzukin talka ez itxeko, eta horrelako gauzak. 14 urte ja, Alemanian, Mikel? Fan zinean, espero zeben, hainbeste denpora ingo zebenik hor? Ez, hori hola izaten da beti. Nora baitxera 6 hilabeterako fan, eta gero luzatu itxen da, 14 urte noia hemen Alemanian, bai, aspaldi hemen hasi nitzena, eta hemen oitxuta nabia hemen egotera, esan lehike. Alemania hartuta, zozela esan lehike? Horko oitxura batzuk edo bentzet kutsatuta? Hemengo oitxura batzuk bai hartu ditut, bai, suposatu bai ez, apur bat Alemania hartuta nau. Beste batzuk ez, baina beste urteen ostian, bai, gartzen da, oitxuta nagoela hemen egotera. Oitxura edo lege bitxi bat, bentzat bai da isiltasunana, ez da? Bai, hemen bai dau isiltasunakin garrantzi handia emate dut isiltasunai eta bakia eta lasaitasunai. Eta baduz lege espezifikuak isiltasunai buruz, eta
lehengo gauez, isiltasuna egon bida, 10:00-tik 6:00-etara. Eta asteburuan bai, domekan deitzen da ruetak, da lasaitasunaren eguna, eta hor bedebekatuta dau txarratak itxia. Adibidez, jardina badukotzu, ezin duzu belarra moztu. Horrelakoik ez da pentsau ez. Bizilaguna hor molesta bitxen, eta zarata hori. Hortuan horrelako gauzak ezin diein. Batutan izaten da apur bat larreiko, ez? Lege hori, batez be domekakua, baina depende apur bat, ez? Bizilagunak zelako zorrotza dien lege horrekin. Batzuk asko kexatzen die, nik behukin hauen bronkaren bat etxian lanian nabilela domeka baten, zarata itxen, eta bizilagunak esan zutien, domeka da, hemen zarataik ezin dain. Eta nik, bale. Barkatu, ikasi nauen. Alata be, festasaliak badia, Oktoberfest da esaguna, baina badauz hainbat festa be bai. Oktoberfest da famatuena, baina badauz beste batzuk antzerakuak, Volksfest deitzen die, orokorrian, eta beste hiri batzutan be bai itzen die, izaten die horregako, egoten die barraka inguruetan, horregoten die, barrakak tirapitxoiak eta olakoak, eta gero, karpa handi batzuk, hor garagardua erateko. Orduan hor joaten da jendia, dauze horrelako aulki luzia, eta litroko garagardua. Txiki hauik ez dago, litrokua. Eta musika goten da, jendia traje tipikoakin jantzita joaten da. Egisa da traje tipikoa bariakoa dela, baina beste leku batzutan be ikusten da. Eta bueno, jai oso ondo dau jai hori garagardo asko eraten da, eta kriston girua egoten da, jendia egoten da dantzan aulki gainean, eta giro ona egoten da. Beste bitxikeritxako bat, abiadura muga bariko errepideak, ezta? Zela funtzionatzen da horrek? Hori hemen oso kulturala da, ja, barruan daukie normala dela autopistan abiadura muga barik ibiltzia. Orduan autopista zati gehienak die mugabarik, eta horbe alemanak oso lasaiak eta zorrotza diela legiekin, mugabari dagoenean hartzen da bere Porschea eta 200 kilometro dukora edo gehiago doiaz, eta bueno, deskuidatzen bazara, eskerreko erreian ipintzen zarenean, atzera behiratzen baduzu, segitxuan daukotzu norbait txarrisekin esaten kendu hortik, askarra noiala. Eta, bueno, hori berain kulturan oso rotuta dau. Eta gondien alegindanak abiadura mugatzeko, azkenean ez doiaz aurrera. Noizbein ateratzen da, 120 mugatu nahi dabiela, baina alemanek ez dauen nahi. Alemaniak dakon beste datu deigarri bat, gazteluko puruan topatzen dugu. Bai, hori hemen inguruan be, ni bizina zen inguruan be, asko dauz. Alemania osoan dauz asko, historiakin dauko zer ikusitza, azkenean Alemania Erdiaroan eta oso Erdiaroan eta apur bat aro modernuan be bai, oso feudala zen, eta leku bakoitzak bere jauna zaukon, bere dukeak eta horrektanak gazteluek zaukien, eta oin oso ondo kontzerbatu die asko, eta badauz lekudanetatik, eta nire onduan daukote Rin ibaia, ibaia handi hori gazteluz jorsitxea du, eta oso tipikua da oin turismoa itxia, ez? Barku bat hartzia, eta ibaian zehar joatia gazteluak ikusten, eta horrelakoak. Hori Alemanian leku askotan dauz. 14 urteren ostian, bitxikerixa honei danen artian bizitzen jarraiketako asmoa aurrerantzian be, Mikel? Bueno, beti da hor gogua mugitzeko, baina egisa da, 14 urte noia hemen, ja oitxunaz gauza askotara, egisa da, esan duen lasaitxasuna eta isiltasuna, azkenean be oitzen zara horretara, eta, bueno, Alemaniako beste gauza batzuk dela bai oitxu gara. Beste gauza batzuk, ez, faltan begotatzen dut, ez, kaleko girua eta beste aspektu batzuk Euskal Herrikoak. Baina mugitzian kontua beti da zaila, ez, ja umiak eukitxa, laster eskolan hasiko die, orduan ja beste zailtasun puntu bat dauko.
Eta noski lan kontua, guk hemen lan ona dauko, soldata honakin, eta Euskal Herrixan, edo Italian, edo beste leku baten horrelakorik topatzia, ez da hain erresa. Kondizioak onak dira, hemen, eta hori topatzia ez da erresa. Baina beti urtetzen da gaia, beti dago hor kontua Euskal Herrira mugitzia, bai ez, ikusiko da. Momentuz bentzat, bizitzan noizian behin etorritea ondo. Bai, hori betik, bizitzan beti joan behar gara, hori bai. Eta joaten garenean asko disfrutatzen du. Oso ondo, Mikel, eskerrik asko beste behin, guetako tartetxo bat egiteatik, eta ondo segi. Eskerrik asko zuei. Gero arte. Agur.